proiektua bumarekin hasi genuen, eta umeak gelara sartzean, deikunde eta biok, okinez jantzita geunden, eta ogiz inguraturik umeen zain. Lanbideak ikasi genituen, eta ikasitakoa hobeto ulertzeko auzora joan ginen bertako dendak ezagutzeko. Proiektuaren azkeneko produktua ogia izan zen, eta ume bakoitzak bere ogitxoa egin zuen, eta gero ondoren familiekin meriendatxo bat antolatu genuen. Aber, nora goaz? Errotara. Errota ikustera? Bai. Eta zer sartzen horretako? Ura.